Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri, berriz ere, herriz herrira. Gaurkoan herri berria etorri gara, Nafarroa garaiko erdialde hegoaldeko udalerria. 4.000 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zenolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen herri berri ezagutzen. Kaixo? Kaixo, egunon. Egunon, Aitorren bila nabil, zu altzara? Bai, neuna. Kaixo, Pablo Guillen naiz, Xaloa telebistakoa. Zer muguz, Aitor? Oso ongi. Zera, Ganbarte jatetxera etorri gara, bertako jabea zara zu, langilea edo... Bai, sukaldaria, nagusia, neskarekin batera, neskatabio, biturritabio. Guztia, hemengo guztia zara zu. Bai, ben, nagusia garenean, bai. Denetarekin bardu gaina, jatetxe txikia daukago. Bai. Zenbat denbora dara mazue jatetxe honekin? Hemen, 21 urte. 21 urte. Osa, zu herri berrikoa zara edo... Ez, ni Iruñekoa nahi. Iruñakoa, baina, 21 urte hemen eraman da, ia herri berrikoa, ezta? Ona lan egitera etorri eta neska ezagutu eta ja hemen gelditu. Ba, iruditzen zaizu, hemen esartzen bagara Aitor lasai eta galderatxo batzuk egiteko aprobetxatzen dut? Ongi, bai. Perfecto, ba. Zeri? Ba, bueno, Aitor, hemen Ganbarte jatetxearen kanpoaldean lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizugun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak zenolako eragina izan duen herrietan. Kasu honetan, herri berrin, eta zehazki ostalaritza perspektiba altetik aprobetxatuta zu Ganbarte jatetxeko nagusia eta sukaldaria zarela, Aitor. Beraz, egingo izuan lehenengo galdera da, ea zuek Ganbarte jatetxean nola bizi izan duzuen pandemia. Ba, hasierako iazko martxoan uste da zizela, hori arauterian arabera, itxi egin genuen, gero udan utzi ziguten irekitzen, egon ginen udan, lanean ongi, bajuago, gutxiago lan egin, baina ongi. Gero berriro esan ziguten izteko, urrian ustut izan zela, udazkenean, eta baina jarretu genuen pixka bat eramateko bazkariak egiten genituen, ez? Jendeak hemendik hartu eta etxera eramateko, bai. Neska eta biok ibili ginen, eta hau tira, ongi, denbora emateko, batez zen, naiz? Dirua ez da irabazten, baina denbora, egoten zara zerbait egiten, eta ongi. Aspertuta ez egoteko talanean. Hori da. Gero hasi ginen berriro, irekitzen utzi zutenean berriro hasi ginen, eta gero ja uste dut otsaila bukaeran, esan zutenean berriro itxi bar genuela, erabaki genuen erabat isistea, ez? Azken finean ez dut pena merezi 2-6 bazkari eramateko, zati onbar duzu goiz guztia, eta erabaki genuen hori egitea. Eta hola bizi izan dugu. Baikora alde honak, txekoekin egon garela. Gu alaba daukagu, gaztea, negozio hauekin ezin duzu inoiz alabarekin egon, alde hortatik oso ongi. Familia esan nahi dugu, alfekin finean emaztea eta biok eta alaba. Guztiak batera egoteko denbora izan duzuela. Beste familiekin ezin ginen elkartu, baina gutxi gora bera guretzako alde hortatik ongi. Ez da gutxienekoa, ez da gutxienez aprobetxatu. Baikor hartu behar dugu eta alde hortatik hartu dugu, ez? Beraz, Aitor, otsailetik itxita daramazuela, esan diazu, orain maiatzan ireki egin duzue berriro, ez? Terrazarik ez daukazue, barnealdean ari zarete zuek bakarrik, ezta? Eta ze moduan hartu duzue berriro hasiera gogoekin, esperantzarekin? Ez dakit, alde batetik gogoekin, 3 hilabete daramagu etxean,
Eta ongi, ja gogoekin, gero gogorra egiten zaizu, 6 hilabete zer egin gabe, nahiz eta batzutan etxekoekin ongi zaude, baina beti zaude honekin, hau buruan daukazu, zeingo dugu irekitzen dugunean, jendea etorriko da, alde hortatik, batzutan ongi, bestetan keskatuta, baina ja gogoekin, irekitzeko gogoekin geunden. Eta zer Aitor, zure kasu espezifikoari buruz galdetu izut, Ganbarte jatetxeari buruz, baina orokorrean Erriberrin ostalaritzaren egoera pandemian zehar nolakoa izan da? Zuen jatetxearen egoeraren antzekoa edo? Ez, azken finean hemen terraza dutenek, ireki ahal izan dute, ongi gaizki ez dakit, baina ireki badute suposatu dut ongi, onerako izango zela, eta gainerakok, gu bezala, hau hemen izan duzu terrazari jarri, kale bat delako, ez dago lekurik, orduan itxita, holako zenbait taberna daude herrian, eta gu bezala itxita egon dira. Eta zer Aitor, esaten jazu, terrazen kasua aipatzen duzu ez da, guztiok dakigunez terrazak dauzkaten ostalaritza tokiei, terrazak edatzeko eta handitzeko baimena eman diete, askotan, terrazarik ez daukazuen jatetxei eta ostalaritza tokiei, beste modu bateko laguntzak eman dizkizuete, udalaren partetik edo Nafar gobernuaren partetik? Nafar gobernua laguntza atzu eman ditu, azken fine laguntza guztia beti ongetorria dira, nahikoa diren, ez dakit, gure kasuan guk ere azken finean maileguak ere hartu behar izan ditugu, iko edo antzeko famatu horiek, eta baina arte ongi, baina arazoa hemendik aurrera hasiko da, itzuli behar direnean, ez? Baina, guri ere ongi etorri zaigu, ez, baina egoera nahiko on batean, ez dizut esango on batean, baina, ongi pasatu dugu, lasai ez, baina larri ez, baina pentsatuta gero asterakoan nola hasiko gare. Gerorakoan pentsatuz, ezta? Hori da. Zati irekitzen genuenean, aurreko hilabetetan irekitzen genuenean, dirua galtzeko zen, irekitzen duzunean gutxiago galtzen duzu, baina ere galtzen jarraitzen duzu. Orduan, gure kezka izan da, mendik aurrera nola erantzuten duen jendeak, nola eginen dugun lan. Horri buruz galdetu nahi nizun, Aitor. Esan diazu pasaden nuda, pasaden nuan pixkat normalean baino lan gutxiago egontzela, baina alere ondo lan egintzen dutela, ezta? Uda honekiko ze aurre ikuspen egiten dituzue? Ez dakit, iazkoa bezalakoa baldin bada, ongi. Ez nik gauzka goz handirik ez ditu nahi. Iazkoa, ongi egon zen, baina gehiagorik ez dut espero. Gero etorriko dela, edo gertatuko dela, ongi etorri, baina ezin dugu horrela pentsatu ere, bain bapatean jendea etorriko dela, taldeka, bosnaka, hanbarnaka, barrura ez dut uste izango denik, jendea, nik uste dut ere ohiturak aldatu ginen direla, jendea egongo da pixka bat, batzu egongo dira, berra, ondoko, honen ondoan ez du jarri nahi, ez dakit nola erantzungo duen jendeak, plazetan edo telebistan ikusten da, denak elkarren ondoan daudela, suposatzen dut hori jende guztiak ez duela ginen, eta ez dakit atzo hasi ginen adibidez, eta ongi. Nola joan zen atzoko eguna, berriro hasiera hori? Berriro, etorri zen betiko jendea gu eguneko menua lantzen dugu batez ere, eta lehen etortzen zen jendea itzuli egin da. Zuek gogoekin eta jende hori ere gogoekin ere, suposatzen du. Eta zer Aitor, galdetu nahi dizut orain, ea uste duzun gehiagizko errua bota zaiola ostalaritzari pandemia honetan zehar, ez da? Ostalaritzan lan egiten duten pertsonak beti kexatzen dira, nolabaitean ikuspuntu horretan egon direla denbora guztiak eta beste sektore batzuei, baina neurri gehiago jarri zaizkiela, errudun bezala jarri direla, zer deritzozu horri buruz, Aitor? Hori ez dakigu, inork ez daki hori. Azken finean agintariek neurri batzu jartzen dituzte, batzutan ongi atatzen da, bestetan ez, guri tokatu zaigu, azken finean hau ez da, nolabait esateko, ez dakit, ez da beharrezkoa, turismoa importantea da, baina ez da beharrezkoa bizitzeko. Orduan agian errazagoa da, gu itxiaraztea, dendak itxiaraztea edo beste sektore bat lantegiak itxiaraztea. Orduan guk ez dakigu, guri tokatu zaigu, laguntza batzu banatu dituzte, horrekin nahiko dugun aurrera egiteko, baina ez dakigu agian guri, azken finean medikuek esan behar dute edo jakintxuek,
esan behar dute, arriskutsua dela hemen elkartzea. Leku itxi bat da, bai, baina dendak ere leku itxia daude, jarri dituzten terraza asko ere jatetxe bezalakoa dira, itxia direlakoz, orduan zergatik guri bai eta beste ez. Hola, tokatu zaigu eta aurrera jarraitu behar dugu. Hori da, bueno, gutxienez Aitor positibo ikusten zaitu eta alde nenean, ez da, alde positiboare ikusten diozu honi, esan duzun bezala familiarekin egoteko denbora izan duzu. Eta, bueno, aipatu duzun bezala, espektatiban dirik eduki gabe, baina beti aurrera tiratzen, ez da, Aitor? Bai, hola, hartu dugu horrela, horrek ez du zanai beti horrela gaudenik, ez egun batzu ilun dauzkagu, esaten dugu honek ez du aurrera egin behar, baina baikor. Hori da, aurrera tiratzeko hori, esperantza hori edo baikortasun hori edukitzea oso garrantzitsua da. Beraz, bueno, espero dezagun eta Xaloa Telebistatik gonbidatzen ditugu ez bakarrik Herriberriko biztanleak, baizik eta Nafarroa osoko jendea Ganbarte jatetxera etortzera eta Xaloa Telebistatik Aitor munduko zorte handiena opa dizuegu zuen lan. Mi esker ongi etorriak, guztioi eta beste bat arte. Bai, mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik, harrapatu zaitu ja otorduak prestatzen eta eskertzekoa da zure denboraren zatitxo bat guri eskaintzea, Aitor. Bai, zuei. Mila esker eta ondo izan. Kaixo, egunon. Kaixo. Ester altzara zu? Bai, zu, Pablo. Pablo nahi, Xaloakoa. Zer moduz, Ester? Ondo. Placer bat, zurekin hemen egotea. Bai, niri berdit. Kontatuko ea zu pixka bat, bueno, Herriberrin gaude, baina zehazki nora ekarri gaituzten, ezta? Udarriko plaza, hemen dago gaztelua eta gero ratzean udaletxea. Paregabeko biztak dauzkazu hemen, ezta, Ester? Zu hemen goa zara, Ester, Herriberrikoa? Ez, Irundarra naiz, baina daramaia 27 urte hemen bizitzen. Herriberrikoa orduan, ezta? Bueno, erdi, bai. Eta zeba etorri zinen Herriberrira? Nire gurasoak etortzen ziren oporretara, eta gero mutilamen ezautu nuen, eta hemen gelitu nintzen. Maitasuna, eta betiko historia. Eta hemen lan egiten duzu, hemengo zaharren etxean, ezta? Bai. Eta bertan zenbat denbora daramazu lan egiten, ezta? 24 urte. Osa, etorri zinenetik ia, ez da? Bai, bi urte pasa eta hasi nintzen. Eta ze gustora, orain lan asko edukiko duzu, ez da? Pandemiarekin eta gainera... Oso gogorra izan da lana, bai. Ni orain nago eszedentzia, katu dut urte bat. Lasai, orduan, ez da? Herriberriz disfrutatzen. Bai, oizien, pizkat, bai. Ester, hemengoa, hemengoa izan da, ze iruditzen zaizu paseotxo bat ematera eramaten manauzu, eta galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut, bale? Oso ondo, bai. Ze, Ester, hori, zu hemengoa izan da, galdetu nahi dizu lehenengo gauza da, ea nola bizi izan duzuen Herriberrin pandemia, ez da? Nolakoa izan da? Bai.
lehenbiziko beldurrakin, esaten zuten etorriko zela, ni ez nuen sinisten, Ez nuen sinisten pandemia etorriko zela? Bai, honean jatuko zela ez, entzuten Txinan zenuen geratuko Txinan, zela, ezta? bai, ni Madridera neukan ospatzeko bidai bat, eta pentsatzen nuenara joango nintzela. Bai, azkenean ez, gelditu ginen, bai. Gero hasi ziren ja Gasteizetik ere bai etorriko ziren, bueno, hasi ziren jende etortzen, hemen Aparran ere bai izan zen brote handi bat Artasonan, eta hemen ja, ostirala batean gogoratzen naiz, esan ziguten ja eskolak itxiko zutela. Hori lehenengoa izan zen, ez da? Eskolak itxi, unibertsitateak itxi eta... Ostirala batean ja eskolak itxi, eta ja azte bukaera hortan jazin zen kalera atera, jazen toke dekeda. Eta gu lanean ja hasi ziren ja bizitak izten, ezin zuten ja... Ezin zituzten bertako pertsonak bizitatu, bai, bizita, ja kendu zuten, bazpare. Hemen ja herriak egin zutenean toke dekeda, bai ja jendea ja zen kalera ateratzen, baina pizkat joaten ginen herri kanpora, ibiltzera o buelta batea, bai. Baina ja dena itxi zuten, eta gero ja jendea zen ateratzen, etxetikan. Taberna, dena itxita, eskolak ere bai. Baina, bueno, ni lanea egiten nuen... Zu konfinamendu totalik etzen nuen izan, ez da? Batez, ni lanea juten nintzen, eta etxea etorri, eta bai. Horretaz, niretzat ondo izan zen. Beraz, hori galdetu nahi nizun, Ester, nola bizi izan zenuen zuk? Bueno, sasi konfinamendu hori, azkenean zuretzat lan egiten egonda, etzen guztizko konfinamendua izan, ez da? Karo, nik ez nuen nabaritu asko. Nire laguna guztia gehiena bai, nire zenarra ere egiten zuen lana kanpun egunero, eta orduan biok normala, bueno, seme alabak etxan zeuden, hori bai, baina, bueno. Haiek bai sufritu zutela orduan konfinamendu total hori, ez da? Baina gero lanean, ja, ez joaten ginen, eta hori. Eta zera balde nahi izun, Ester, herrian, herri berrin nabaritzen zen hasierako psikosi, orokortu hori, beldurra, urduritasuna, eta... Bai, adinako jendea ez ziren ateratzen, eta bai, gazteena gutxiago. Gazteenak gutxiago ateratzen zirela, edo? Ez, gutxiago beldurra. Gutxiago nabaritu zela haiengan beldurra, eta ez da? Nahi zuten atera, hemen esaten dira pipotez. Dira lekuko... Iruñan bajera, egiten zaizkire, ez da, bai. Eta hemen nahi zuten hor segitzea, baina, karo, itxi zuten eta zen zuten... Eta beraientzat zen pizka arraru zaman, bai. Eta zera, Ester, konfinamendu total horren ondoren, egoera nolakoa zen jendeak, beldur horrekin jarraitzen zuen, kosta egin zitzaien kalera ateratzea eta... Hemendikan, bai. Adinako jendeak kostatu zion gehiago ateratzea, beldurra. Ni ezautzen nuen lagun batzuen gurasoa, eta beldurra hartzen zuten, eta zuten nahi kaleratea, etxean gelitzen ziren. Gazteak aldiz gogotxu aterako ziren, altzuten lehenengo... Bai, joaten ziren pizka buelta ematea eta horrela, baina bai. Opa, guazen pixka bat honaz, bestela rapatuko gaituzte, Ester. Bai, kotxea. Pasatzeko. Zuk esango nora goazen, hemen turistan gara, Ester, zu gure gida. Kalea oso polita izaten da, zate ikusten da gaztelua, izaten dira argazki asko kale honetan. Ikaragarrizko gaztelua daukazu. Bai, ikuskarria. Eta zera galdetu nahi nizun, Ester, zaharren etxearen kasuan, zuk bertako langile bezala, eta gainerako langileek ere, nola bizi izan zenuten azteko pandemiaren hasiera, ez da? Hasieran gaizki, maskaria genukan gutxi, ziren horrelako maskarillak, eta erabiltzen genuen maskarilla bat 5 egunero. Osa, 5 egunez maskarilla berdinaki, 7 ordu lanean. 5 egunerako maskarilla bat, eta horrein gainera esaten dute maskarilla batek 4 ordu edo irauten dituela, ez da? Farra egiten genuen, zati, zen, ez zutela, karo, izan zen bolada bat, ez zutela inor ekartzen maskarilla, horrela egiten ginen. Gainera, musukoak soberan daudela ematen du, ez da? Orduan hori gertatu zen. Gero lan gehiago sartu ziguten, zati, karo, dena gehiago garbitu bergenuen obekillo, gero hartu bergenuen saturazioa, eta temperatura goiz ez da arratzalez, ationtamon guztiak hartu bergenuen. Bazpare, azten bazen, eta gero, izan behar duk, gure residentean ez da izan COVID batez. Ez dagoen kasurik ez? Ez dugu kasurik ez. Behin bat esan genuen, emakumea belauna puskatu zen, eraman zioten ospitalera Iruñara, eta han bertan abizatu ziguten,
Zukala COVID, orduan zetxun guri egin ziguten, lehenbiziko PCR egin zuten. Baina ez da gutxieneko eta postekoa da, ez da, residentzia batean gainera, guztiok jakinez bertan egon den azkenean lio guzti hori, ez da? Ez dugu batez izan, bai. Hori da gauzak ondo egin dituzuela, ez da? Hori pentsatzen dugu, bai bertan dauden adineko pertsonek, bai bertako langileek ere. Eta, zera, esaten diazu, Ester, lan asko eduko izen dutela. Zuen kasuan, nabaritu zenuten pertsonal gehiago behar zela eta askotan kesatu egin dira osasun arloko langileak horri buruz, ez da? Nolakoa izan zen zuen kasua? Guria berdina. Ez ziguten, zerbait laguntza jarri ziguten, baina ordu gutxi, ez egun osoan, eta gu nekatuta, morraztuta, eta pizka, bai. Gero, pena ematen zigun zati. Heldua guztiak, triste zeuden, batzu depresioakin, eta hori, gorra izaten da. Zuek psikologo bezala askotan ere, ez da? Egin du, bai. Eta zera, Ester, zuen kasuan, zaharren egoitzaren... Horkaiekatikan. Bai, zaharren egoitzaren langileen kasuan, zenolako, nolabait, eragin psikologikoak izan zituen zuen pandemia? Begira, guri hilabete hasita gero pandemian, bai eman ziguten psikologo baten telefonoa. Langilontzat, ez da? Bai, deitzeko pizka, nahi begenuen, eta ni izan dintzen bat deitu nuena, Osea, nabaritu egin zuen zama psikologiko hori, ez da? Bai. Egon itzen 40 minutu hitz egiten berekin, amorrazten eta esaten gauzak. Eta, bueno, nahiko pizka... Erabilgarria izan zen gutxienez? Bai. Nabaritu nuen, behar nuela gauzoiek esan edo norbait entzutea. Bueno, ez da gutxienoka gainera, tresna hori erabilgarri zuentzako jartzea, ez da? Eta bertako adineko pertsonen kasuan nolakoa izan zen? Pandemiaren eragina, konfinamendu hori, beldur hori nabaritu egin zen? Lehenbiziko ez duten ulertzen, batzuk Alzheimer dutenak ez dute ulertzen ezer. Eta zuk esatea deitu ezin zutela kaleratea, zatik residentzia daka jardin bat oso dotore, baina horrela ateratzen ziren, baina gero kalera ez. Ez, bueno, ez da... Eta orduan zaila esaten zen, jakitea ezin zutela, eta gero familia zergatik ez ziren etortzen. Claro, familiak esan diazu, hasieratik eten egin zirela bisitak. Bai, gero hasi ziren, hilabete pasata gero edo maiatzan horrela tabletekin, bideollamadas. Bideodeiak egiten. Bai, hori zen. Eta hori behintzat hobekillo... Orain bisitak badaude edo... Bai, baina eskatu behar dute ordua eta eguna, eta uste du ordu erdi bat horrelatetzen direla. Zakit, bi aldiz... Badago batzuk mutilzarra direla eta ateratzen dira herrira, egunkaria erostera edo orain atera dezakete, baina egon dira orain arte, bai. Aire freskoa eta hartzeko. Ester, bide batez? Zer da eraikin ikaragarri hau, ekarri gaituzula ona? San Pedro Eliza, eta beti esaten dute horko torrea dela Gaztelua baino altuagoa. Egia da? Bai, eta orain dela... Eztabaida dago horrekin edo... Ez, egia da, Egia da. Eta orain dela ezakit 4 urte o 5, bueno, igual gehiago, Bai. Konpondu zuten, garbitu zuten kanpoko segundena usoaren kakakin, bueno, eta jarri dute eskalera batzu berria eta posible da ikusi barrendikan. Baina irekitzen dute urtean 2 aldiz. Urtean 2 aldiz, jendeak turantzeko bat egiteko edo, ez da? Eta hor ikusten da, badaka, hemendikan ikusten da, barandilla bezala bat eta atera dezakezu. Turatuko naizea. Begira. Ikusten duzu, nola dago balkoi bezala? Bai, horrera ateratzen zaraz. Eta herri-berri guztia ikusten da. Bai, ikusten da. Herri-berri eta falla eta inguruko herri guztia. Bai, oso polita. Eta Ester? Eta zera, bueno, ja, orain, azaldu dirazula non gauden, beste galderatxo bat egingo dizut. Egoera oraintxe bertan, zaharren etxean, nola dago, nabaritu egin da txertoa jartzen hasi direla, beldur hori, urduritasun hori ja, pixka bat jaitsi egin dela. Suerte izan dugu, zati denak txertoa jarri ziren. Langileak eta Jonata Mona, bai. Izan zen oso posgarria, zati zeuden denak gogoakin jartzeko, eta bai, nabaritzen zen beste... Beste egunean, Otsagin grabatzen egon ginen, eta bertako emakume bat ikusi genuen kalean ibiltzen zebilela, eta beste emakume bat ikusi eta besarka bat eman zion, eta besteak, baina pixka bat arraro bezala hartu eta esan zion, ez? Lehenengo dozia jasut, bigarrena jasuko, ja dena ondo dago, ez da? Olako zerbait. Osea, beraz nabaritzen da, ja, bertako pertsonak eta... Biziteia egiten dute eta lasaiago da. Pixka bat beraz egoerako bera. Bai, horrekillo. Eta, Ester, zuen lan dinamikan aldaketa askorik egon da. Azkenean, sektore guztietan pandemian moldaketak egon dira, berrikuntzak, zuen kasuan nolakoa izan da? Sartu bergian, sarrera genukan haieka batetikan, aldatu ziguten sarrera guztia, sartu berginen, temperatura hartu guk ere bai,
Aitona eta amonak ere temperatura eta saturazioa goiz ez arratsaldez sartu behar genuen, azten bat ziren igual goitika, pues, abisatu behar genuen zeitun, eta zeitun aislatu behar genuen. Eta izan dugu aislatuta jendea, baina, bueno, ez dute COVID izan. Eta hori gorra izan da, zati, jarri behar genuen gela batean bakarrik, eta, klaro, eta gero gustartzen ginen epidekin, que ez zuten ez hautxe. Konfinamendu total hori baizik eta gainera, aislatu eta... Bai, baspare egon behar zuten egun batzuk. Eta hori gorra izan da beraien txat, Batzuk ez zuten ulertzen, segatik zeudenan bakarrik, eta beste batzu beldurrakin ia zuten COVID edo ez. Eta Ester, zuentzat, zaharren etxeko langile bezala, osasun arloko azken finean langile bezala, nolakoa izan zen egun batetik bestera ezagutzen ez zenuten zerbaiten kontra egiten? Egunero aldatzen zuten gauzak. Egun batean esaten zizuten egin behar duzula hau edo ez, urrungo egunean bai ez, gero hasi ziren pantaiak ere jarri behar genuela, gero ez, egunero aldatzen zen gauzak. Bai. Orain nabari egiten da, jadanik urte eta piko dara magula honekin, eta nolabait ez jakintasun horretatik pixka bat atera garela, eta gutxienez badakigula zeren kontra ari garen eta zer egin behar dugun, nabari egiten da hori. Bai, ja, hobekio. Bueno, posten naiz, Ester, egoerak ja obera egin izanaz, eta espero ezagun hemendik aurrera soilik obera egiten jarraitzea. Eta, bueno, excedentzia urte honetaz zuk ere disfrutatzea, egin duzun lanarengatik merezi duzulako seguro nago. Beraz, Ester, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, zure herrira gonbidatzeagatik eta zure herria batez ere erakusteagatik. Beraz, Ester, mila esker eta oso ondo izan. Asko zaindu. Agur. Bukatu da, gure egitekoa herri berrin. Oso pozikoaz, bertako jendea eta haien istorioa ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, bista paregabe hauekin uzten zaituztegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Jaio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.